Donostialdeko metroaren proiektua baztertzeko Eusko Jaurlaritzaren erabakiak askotariko erreakzioak eragin ditu. EH Bildu erabakiaren aldeko azaldu da. Jon Albizu Donostiako mugikortasun zinegotziak pozik azaldu zen hiriko erdialdeko trenbide zatia lehentasunetan sartzen ez dela argudiatuta. PSE eta PP ordea zorrotz azaldu dira Jaurlaritzaren erabaki honen aurrean. Ernesto Gasco PSEkoak adierazi du metroa geldiaraztea Donostia zigortzea dela eta Donostiar zein Gipuzkoarentzat kolpe gogorra dela adierazi du. Aurreko legealdiko Eusko Jaurlaritzako garraio sailburuordeak gaineratu du lanpostuen sorrerari ere min egin diola erabaki honek eta EAJren Jaurlaritzak aurrekontuen muga Gipuzkoa berriro ere alde batera uzteko aitzakiatzat erabili duela. Borja Sémper Gipuzkoako PPko lehendakariaren adierazpenak ere ildo horretatik joan dira. Honela, Sémperrek Gipuzkoari tratu txarrak eman izana leporatu dio EAJri eta Bilbori ematen dion mesedezko tratua salatu du. Asteazkenean jakinarazi zuen Ana Oregi Eusko Jaurlaritzako ingurumen eta lurralde politika sailburuak Donostialdeko metroaren proiektua baztertzeko erabakia. Egungo egoera ekonomikoan gisa horretako lan bat egitea ezinezkoa dela argudiatu zuen eta horregatik geldiaraziko zutela proiektua. Iazko irailean esleitu zituen Eusko Jaurlaritzak Lugaritz eta Kontxa arteko lurpeko trenbidea egiteko lanak eta urrian berriz Kontxa eta Morlan sarteko lanak esleitu zituzten. Orduko Patxi Lopezen Eusko Jaurlaritzak 55,5 milioi euroko aurrekontua bideratuko zuela plazaratu zuen eta lanak egiteko 3 enpresa kontratatu zituen. Asteazken honetan, proiektua geldiaraziko zutela jakinarazteaz gain, ingurumen sailaren lan ildoak izango direnak aurkeztu zituen Ana Oregik eta abiadura handiko trena martxan jartzeari beste epe bat jarri zion, 2018 hain zuzen ere. Gipuzkoan ordea, lanak horreratuta doazenez 2016ko prest izango dela adierazi zuen.